Mira, hartzaia moskatu zen, esan zuen, inork ez nau laguntzen. Nere gelan mostro bat dago, ba joango honek saltatxo eta matxoren ganat esango diek, esnatu zaitezte. Nere gurasok zarete eta torri laguntzera. Eta hartza baliente, bere gelatik atera zen, eta gurasoren gelarutz joan zen. Sartu zen gurasoren gelan ikusteko zein zen monstrua, eta ikusi zuen ba monstrua. Badakizu zein zen? Monstrua amaren aldandian zegoen lo. Beldurtzen zuen soinuak eziren monstruoren notzak. Beldurtzen zuen soinua badakizu zen aitaren zurrunkak. Ni horikotarra naiz. Badakizue, mokua lehenengua, begia galdu ditut, oin zer. Zudurra? Bale, mokua, Galdu Joshua, nola kan... Bale, kaser dagoa. Kamara eramango. Nola txilula, nola kanta Joshua. Oin burua, bale? Nola kanta, nola txilula, nola kanta Joshua. Zoi honetako, altzagorria oso bihurria. Diana eta Orioza hoen Zuen esne barruan, baina historia gertatu zen egunean, hori egita gero afari merienda ginen. Etxera noa, eta gatu... Pisa, Ez, atzera. Tan bonitas. Hay que sacar tablas así finas como estas, ¿no? Está formada, pegada a dos. Ya, bueno, pero digo, hay que pasar. Pero no está chulo. Zer esan dezu? Bai! Eta erraldoiak ixo. Zer esatera nemi. Erraldoiak zen horako puskerra boti zuen. Kriston puskerra. Eta ondo portatu zarete, eta... Obo! Eta horreliak egin zuen. Tragamos el anzuelo mientras vivíamos bien, saboreamos euros. 4 pesetas en una Europa de primos y de primas. Y ahora palmeros de americanas.